Etorri entzuleok zeta programara. Gaurkoan zientzialarei gaztea dauzkagu, baina euren txikian badut esku artean zientziaren azokara aurkeztuko duten proiektu bat. Eta zientziaren azoka entzun da, ezagun egingo zaizkizue gaur nirekin ditudan 3 ikasle hauek, DBH lehenengo mailan egon dabe, zientziaren azokara aurkezteko besteko proiektua dakartenak. Nirekin dauzkat berriro Peio, Irati eta Markel Irukote, zer modu zabiltzate? Ondo. Ni ere ondo. Ondo zabiltzate. Eta lehen azkenengo zemen egon zinetenean proiektua zenukaten esku artean, orain proiektu horrek proiektu dirau edo badago gorpuztuta ikerketa proiektu batean? Gure proiektua gorpuztu dugu denborarekin eta lan askorekin, baina gorpuztu dugu. Eta orduan larun bat honetan zarete aurkeztekoak, ez? Bai, hori da. Listorra asiatikoa gogoratzen dut, eta entzulek ere listorra asiatikoa gogoratuko dute, baina guazen proiektu apurtxo bat gehiago sakontzera. Peio, proiektuak helburu bat bakarrik dauka edo helburu askotako proiektua da? 3 helburu ditu, vale? Lehenengoa, listorra asiatikoa tranpatzea da, udaberrian egin behar da, eta hau egiteko Gipuzkoako Foru Aldundiak proposatutako proiektuarekin bat egingo dugu. Vale, orduan, egin duzu ja, ez? Bai. Orduan lehenengo helburua da listorrak harrapatzea. Bai. Ez? Baina listorrak harrapatzeaz gain beste helbururik zuen proiektuak? Bai, trampa monitorizatzeko sistema eraikitzea sentsoretekin egingo dugu. Vale, osea, sentsoreak erabili dozuez, trampa horietan datuak hartzeko, ez? Bai. Eta hirugarrenik, zuen proiektuak izan du beste helbururik? Bai. Aztertzea ia klimak eragina ote duen listora asiatikoaren aktibitatea. Ados, 3 helburuko proiektu tzar bat, ez da gitxi. Markel, helburu horiek gauzatzeko zertzuk egin dituzue? Tranpatzeko erabili ditugu Gipuzkoako Foru Aldundiak eman ditugu trampak. Eta 3 hilabetez jarri ditugu listorrak trampatzen. Vale, zema trampa dira? 4 trampa. 4 trampa jarri duzu, ez? Gipuzkoako Foru Aldundiak gomendatutakoak. Bai. Vale, eta gero monitorizatzeko eta? Monitorizatzeko erabili dugu Arduino sentsoreak eta eta igual, konektatu duzu ez? Bai. Botiara eta orduan, programatzen ere ibili zarete? Bai. Programatzen. Eta Irati posik geratu zarete maitzekin? Bai, 3 helburuetatik 2 lortu ditugu. Lehenengoa izan da, Peio esan duen moduan, listorrak harrapatzea, 82 listor asiatiko harrapatu ditugu. Ados, orduan, lehenengo helburua bete duzu, ez? Bai, lehenengoa bai. Gero, bigarrena izan da, klimaren datuetatik harriaren sentsorearekin lortu ditugu detektatzea intsektuak detektatzeko seinalea. Bale, orduan, lortu duzu zelan detektatea, ez? No sartzen den intsekturen bat trampan, ados. Eta gero, klimak eragina dauka, demostratu ahal izan duzua? Tamalez ez ditugu datu nahiko hori demostratutzeko, baina gure susmoa baietz da. Bale, orduan susmoa, geratu daiteke Irukote hori etorkizunerako, ez? Bai. Demostratea, eta etorkizunean hori demostratu ahal izateko, ezer egin beharko zenukete? Segidapur bat datuekaz biltzen, datu gehiago bildu, eta denbora gehiagokin, denboraz oso... denbora kontua, ez? Oso ondo Irukote, larun batean da, larun batean Bilbon, goizez edo arratzaldez? Goizez eta arratsaldearen parte. Bale, eguerdi partean, ez? Eguerdia. Eta entzule guztiak daude gonbidatuta? Bai. Bai. Edart, eskerrik asko entzuleok eta hurrengora arte.